Kaixo entzuten da, bai. Entzuten da. Bueno, berak esango digun orden. Kaixo arratsalde. Bueno, kaixo Martin naiz, eta hemen nago BBK Lifeen. Bueno, Martin Urrutia, Operación Triunfoko azken edizioan ezagutu genuen artista. Bueno, bera, getxoztarra, hemen, bueno, gainera gaztean izan genuen gurekin baita ere. Bueno, ikaragarria. Nik uste dut, zegoela bere lagunekin superlasa eta errepente arrantzaten. Martin, mesedez segundu bat, eta dago hemen, igual ez dola nahi jendeak. Oin dala 20 minutu egonda Roy Mendez. Abeitu, Roy. Bai. Oso jatorra, bera. Eta oraintxe, duela gutxi kontatu dugu, artista batek nola zer egin behar duen izkutatzeko, edo behintzat jendearen gandik pixkat izkutatzeko horrelako jaialdi batean, ze ez da erresa izango, imaginatzen dugu. Agian betorreko batzu, baina ez dauzkat, orduan nino superlasai, bueno, me doi sustitos, baina bueno. Adibidez guk emandakoa. Adibidez, baina bueno, lasai. 2 minutu besterik ez die izango, bakarrik jakin nahi deu, ze ikusteko gogoz etorri zean, Martin? Ikusiko du gaur Katile eta Paco Amoroso fijo. Osea, gogo asko, bai. Hemen nago nire lagunekin eta gode denok. Oso, bai. Nondik etorri zea? Pues Getxotik. Getxotik ez zaude Madrilen, ez abiltza grabatzen ezer? Orain ez, osea, udan nago solasai, etxean eta hori, aprobetxatzen. Esaiozu, Andrea, nadadora asko gustatu zaigula. Nadadora, bai, jo, pues... Bueno, entzuten gaitula. Nadadora. Promozio lanak eta bukatu dituzu ya, Martin? Bai, jazta, dena bukatuta, Mariliendrerekin ere, Teresaiarekin dena bukatuta, eta orain, pues hori, uda. Andrea, ez Javi Calbok jodola ikusi? Bai, justo, bai, raya diplomática. Hori da. Bai, egon dira también en Bereziak, beran. Eta hemen, bai. Bai, zergatik beste talde bat egon Wunder Horse, eta erori dira, bueno, gaixotu indala baten bat, eta ordu nahi jo dute, bigarrenez hemen goran. Bukatzeko, Martin, oporretan, ze plan dezu, ze norabaitera zoaz lagunekin? Etxean, familiarekin, beraiekin lagunekin, ondartzan, txil... Lasai, aprobetxatzera. Bueno, oso gator eskarrik asko, Martin, badakit ez dezula nahi, inork zu ezagutzea, eta nahi zula perfil bajo. Errez jarri diozu, Eta nirraka, bueno, listo, Martin, vale. mila eskerrik asko. Ondo gaztea, agur. Eskerrik asko.